Elkartu gera enpresetako arduradunekin eta ibili gera pixka bat hizketan kirolariek zein habilidade edo ze balore aldioten eman enpresa munduaren inguruan eta ze aportazio egin dezaketen, eta egia esan, konklusio onak atera dira, nik uste. Askotan ez dirudi antzekotasunik dagonikan kirol eta enpresa mailan, baina ikusi dugu badaudela bere paralelismoak eta interes bat ezin da. Helburuei eusteko oso kapazitate altua daukatela. Azken finean, kirol mailak beti jartzen zaituzu eta helburuen arteko konfrontazio hortan, eta pertsona hauek oso ohitua daude egotera helburuari begira eta horrengatik lan egiten. No solamente he estado muy a gusto con ellos, sino que yo he aprendido. Es decir, para mí como empresaria sí he aprendido del mundo del deporte el tema de la motivación, que es uno de los que más me importa, y el mundo de la resiliencia, ¿no? Cómo sigues peleando y peleando, que yo creo que eso lo tenemos muy en común también. Y los valores de la fortaleza de estas personas, tanto de los deportistas como de sus entrenadores, creo que son valores muy aplicables y que debemos incorporar mejor. Están mucho más avanzados en el deporte que en la empresa. Guk egiten dugu lan pertsona batzukin, beraiek dira guztionen protagonista, eta iritsiko dira segurazki enpresa batera, non beraiek ez dire izango bereziki protagonista, baizik eta proiektuaren parte soil bat, eta horri integratzea beraiek bere lana edukiko dute. Entzun dugu nola enpresario baten ikuspuntutik nola lan zituzten gauza horiek, konpetitiba eta nik uste guretzako ere gauza interesgarriak entzu ditugula eta ia esan nahiko konta. Arrakasta eta porrotaekin bizitzen jakin beharra dago, eta hori nik uste dute bai kirolean, bai enpresan eta bai bizitzako arlo askotan. Oraindik asko falta da, garbi dago lan handia dugula aurretik, baina orain arte egindakoakin oso pozik, oso konten. Gainera urte oso polita izango da, bidaia askokin, gogorra ere bai, baina nik uste erronka oso interesgarria dela, gainera oso motivatuta nago, helburua oso ondo ikusten dut, nire helburuak ere oso garbi dut, eta egia esan oso gogo handikin uztailaren 26 iristeko eta Tokion konpetitzeko.